Santa Cecilia eguna, musikarien eguna, azaroaren hogeta bia da, data berezi hau kontutan hartuta, azaroaren hogeta batean, ostegun honetan, segundo, olaetako sei eta bederatzi urte arteko ikasleek, musika kalera eramango dute, bost erdietatik aurrera. Eta, zazpiretan, liceo antzokian, urtero legez, piano, gitarra, zein orkestra, edo kombo kontzertu berezia eskainiko dute.